euskara. Guk elebiztasuna. Gu ikastola! Gu Konpromisoa. Gu elkarlana. Gu zientzia. Gu Eskola! Gu ikastola. Gu bizipoza. gu laguntza. Gu aniztasuna. Gu bidelagun. Gu lagunak! Gu ikastola. Gu etorkizuna. Gu gozasuna! Nahno Ikastola! Gu sortzailea! Gu berrikuntza. Gu lizarraldea. Gu kooperatiba. Gu ikastola! Gu ikastola! Gu ikastola. Gu elkartasuna! Gu herrikoia. Gu lizarra! Gu ikastola.